Kristongo dauzkagu, lehenengo 3 puntuak lortzeko, eta are gehiago igandean jaso genuen hori erantzunagatik, ez? Osea, emaitzagatik, 4-3 galdu genuen, baina horre hon ginen den guztian, da pena bat izan zen punturik ez lortzea, orduan lehenengo 3 puntuak lortzeko irrikitan. Azkenean etxean beti historikoki edo, denboraldi guztietan oso ondo ibili geha, da aurten ere ondo ibili behar geha, da indar askorekin, da ahalik eta puntu gehiago lortu behar ditugu. Aurkaria berez ez da gu esain potentea, berez, baina gero zelaian beti indarra parekatzen dira, gu oso ondo eta behar geha, bestela zaila izango dugu partidua, orduan lehenengo minututan gol bat edo lortzen dugun, da hori konfiantza pilo bat emango dugu.